Ayerdi Kontseilaria Bidasoko alkatekin bildu da inguru horretan proiektutako 2 parke eolikoren ingurumen eraginak aztertzeko. Donezte Besunbila Ituren Zubieta Behintzala Baien Erasun Oizaldiaz Etxalar Igantzi eta Arantzako zinegotziek kezkak azaldu dute proiektuek izan dezaketen eraginagatik. Nafarroko gobernuak eta topaguneak euskararen erabilera soziala sustatzeko eta sensibilizatzeko lankidetza indartu dute. Gobernuak Nafarroko markaren etaren jarduera ardatzen definizio berria adostu du foru komunitatea referentziazko ekosistema sozioekonomiko gisa berrindartzeko. Laguntzak baimendu dira adinekoek eta desgaitasuna duten personek beren zaintza, komunikazio eta mugikortasuna erraisteko produktuak eros ditzaten. Nafarroko gobernuak interes kulturaleko ondasun izendatu du Azkoiengo Campo de Arlas, aztarnategi arkeologiko erromatarra. Nafarroko gobernuak 6 enpresa saritu ditu kirolari egindako ekarpenagatik. Mobiz, ibilgailu elektrikoen bateriak mihiztatzeko instalazio eraikitzen hasi da Noainen. Yamaguchiko Aintzirak Iruñako soldadurako lantaldeak egindako pasabide berriak estrenatuko ditu. Oskarbi taldeak eta Elizondoko abesbatzak kontzertu emanen dute larunbatean Elizondon. 7. Hazienda Feria eginen da larunbat honetan beran. Landa-garapeneko eta ingurumeneko kontseilaria Jose Maria Ayerdik harrera egin die Bidasoaldeko 11 udalerritako alkatei, zeintzuk kezka azaldu dioten Zelena Renovable enpresak sustatzen dituen parke eolikoen 2 proiektu garrantzitsu ezartzeak ingurumenean eragin ditzaken kalte larriengatik. Kontseilaria Ana Bertaña ingurumeneko zuzendari nagusia lagun Donezte Besunbila Ituren Zubieta Behintzala Baien Erasun Oiz eta Saldiasko zinegotziekin elkartu da Malerreka eremuan, baita Bortzirietako Etxalar Igantzi eta Arantzakoekin ere, eta baieztatu die eskualdean aztertzen ari diren proiektu eolikoek irakurri eta azkua proiektuak 11 eta 12 aerosorgailu eta 50 megabatio bana dakartzatenak departamenturi eskatu berri diotela ingurumen inpaktuaren azterketen irismena zehazteko. Atariko fase hontan ingurumeneko zuzendaritza nagusiak administrazio publikoi eta eragindako personei edo interesdunei irismen dokumentu bat definitzeko izango diren konsultak izapidetzen dizkie. Dokumentu horretan oinarrituta sustatzailek erabaki ahal izango du dagokion ingurumen inpaktuaren azterketa egingo duen edo ez, eta jarraian ingurumen izapidei ekingo zaie. Oraindik aurkeztutako dokumentazio zehazmeaz aztertu izan gabe, ingurumen zuzendaritza nagusiak identifikatu du 2 jarduketek irakurritazkoa zehazmeaz aztertu beharko dituztela Bidasoa ibaiaren kontserbazio bereziko eremuan, izan daitezken eraginak. Fauna hegalariak, bertako fauna egoiliarrak eta ugaltze faunak espazio nola erabiltzen duen, bereziki ibilbide atlantiarraren migrazio igarobide garrantzitsuari eta Pirinioan eta Kantauriko menditearen arteko harrapari handien konexio ekologikoko eremuari dagokionez. Era berean biodibertsitatea aztertu beharko du batez ere floran zuzenean edo zeharka eragindako interes komunitarioko habitaten edo eremu hoien dagoen basoazalera zuhaitzuetan izan dezaketen inpaktua. Orografia malkartsuenekin, horrez gain, lurzoruaren erabilera tradizionalekiko baso zaintzako izako eta kultur erabilarekiko bateragarria dela bermatua beharko da. Gainera, jarduketak Natura 2000 sarearen barruan ez badaude ere, sare hori ebaluatu eta aztertu egin behar da erreferentziatak 10 eta 50 kilometro arteko distantziak hartuta aztertu beharreko espezien arabera eta haien konektagarritasun zein koherentzia ekologikoari eusten zaiola bermatuta, paisaian eragin handia dutela kontuan izanik. Ana Ollo lehendakari orde eta memoria eta bizikidetzako kanpo ekintzako eta euskarako kontseilariak eta Oskar Zapata topaguneko zuzendariak lankidetza hitzarmena sinatu dute, Nafarroko euskararen erabilera soziala indartzeko helburuarekin. Sinadura ekitaldian Javi Arakama euskara bideko zuzendari kudeatzailearekin egonda. Hitzarmena 155.000 euroko izango da eta euskarak 375 egun programa garatzeko eta euskaraldia diseinatzeko aukera emango du bertzea bertze. Euskarak 375 egun programaren helburu nagusia da hiztunen artean euskararen erabilera bultzatzea eta aurten 2 ekimen izango ditu. Bata gazteengan zuzenduta dago eta bertzea egunerokotasunean
aurrekin harremanetan dauden persona helduengana. Hitzarmen honi esker topaguneak aurreko urtetan bezala tailerrak eta saioak garatu ahal izango ditu hala eskatzen duten eskualde eta herrietan. Horren adibide da joan den apirilaren 17an Iruñako Kondestableko jauregian egindako jardunaldia zeinetara joan ziren Ana Ollo kontseilari eta Javi Arakama euskara bideko zuzendari kudeatzailea. Foru Gobernuak Nafarroko markarenetaren jarduera ardatzen definizio berria adostu du, foru komunitatea erreferentziazko ekosistema sozioekonomiko gisa berrabiarazteko. 2019an proiektu horren inguruan hasitako hausnarketa eta partaidetza prozesuaren ondoren, gobernuak ahalegin publiko eta pribatuk bilduko ditu. Lurralde berritu, sendo eta finkoren irudia indartzeko. Foru komunitatearen barruan eta kanpoan konfiantza eta erakargarritasuna sortuko duena. Helburua da inbertsio berriak erakartzea eta etorkizuneko Nafarroko bizi kalitatea bermatuko duten gizarte proiektua bultzatzea. Baita indarrean daudenak finkatzea ere, garapen jasangarriaren ikuspegitik. Aurreikusitako ekintzen artean nabarmentzekoa da ildo horretan egindako hausnarketa laburbilduko duen identitate berri baten jaurtiketa. Gaurko asteroko bilkuran Nafarroko Gobernuak erabaki du aintzat hartzea Nafarroko Foru Komunitateko Administrazio Departamentuetan Nafarroko markaren ezarpena bultzatzeko helburuaz komunikaziorako eta proiekzio instituzionalerako zuzendaritza nagusiak orain arte egindako jarduerak. Horrek esan nahi du proiektu honi behin betiko hasiera emango zaiola. Nafarroko Gobernuak atzoko bilkuran adinekoen eta edo desgaitasuna duten personen autonomia personala sustatzeko eta mendekotasuna prebenitzeko laguntzak emateko deialdia baimendu du 2024 urterako, banakako ebaluazio araubidearen bidez. Laguntza horietako aurrekontua guztira 50.000 euroko izango da 2024an, iaz baino 176 handiagoa. Deialdia laizter argitaratuko da Nafarroko aldizkari ofizialean eta beraz horiek eskatzeko epea zabalduko da. Diru laguntzaren zenbatekoa babes daiteken aurrekontuaren eta eskatzailea sartzen den familia unitatearen urteko per capita errentaren arabera zehaztuko da, gehienez 1.500 euroko zenbatekoarekin. Diruz lagundu daitezken laguntza produktuen gastua 2024ko urtarrilaren 1 urriaren 31 bitartekoa izan beharko da. Laguntza emateko ebazpenaren bidez ordainduko da laguntza. Produktuak diruz lagundu ahal izateko organo instrukzio egileak egokitzat jo beharko ditu. Eskaera horrekin batera, osasuneko profesionalak egindako txostenak aurkeztu beharko dira. Baldin eta Nafarroko autonomia eta garapen agentziak ez badu haien mendekotasun edo ezintasun mailari buruzko informaziorik. Nafarroko Gobernuak atzoko bilkuran erabaki bat hartu du Azkoienen dagoen Campo de Arlas izeneko aztarnategi arkeologikoa interes kulturaleko ondasun izendatzeko. Campo de Arlas babestea Zaldua hiribildu erromatarra irulegiko aztarnategia, Muesko presa erromatarra eta egun izapidetzen ari diren beste batzuk, hau da, Tuterako Monreal Dorrea, Ablitasko El Villar eta Bianako La Custodia izendatzearekin hasitako plan zabalago baten sartzen da. Hori guztia aztarnategi nagusiak identifikatzeko eta babesteko helburuarekin interes kulturaleko ondasun deklaratuta, zona arkeologikoaren kategorian, eta arkeologia bultzatzera bideratutako aurrekontu zuzkidurarekin. Arlas zelaia da beraz orain arte Nafarroan ezagutzen den B inperioari dagokion bide establezimentu bakarra, deskribatutako morfologi berexari jarraitzen diona. Garaiko hiribildu erromatar luxuzkoenekin aldera daiteken mosaiko zerrenda bat gordetzen duena eta Nafarroko Foru Komunitatearen hegoaldeko erdialdean tipologia hortako finkapen bat ulertzeko baldintza egokietan. Hau da konserbazio egoera, titulartasuna, sarbideak eta bar agertzen dena. Azkoiengo udalaren esku hartzea azkarrari esker, aztarnategiko lurrak udal titulartasunekoak izatera igaro dira 2022an eta horrek hobeto konserbatzen eta aztertzen lagunduko du. Gaur egun aztarnategi estalita dago, zaintzen eta konserbatzen dela ziurtatzeko. Azkoiengo udalarekin lankidetzan jarduteko plan bat idazteko zain. Nafarroarena pabiloiak Nafarroko Gobernuak ematen dituen kirol babesletzako sarien 3. edizio hartu du. Sari horiek Saltoki, Construcciones Izquierdo Ibáñez, Telco Maderas Congelados de Navarra, Grupo Enol eta Sif Disfamon enprese jaso dituzte, kirolarekin duten laguntzagatik eta loturagatik.
Era berean, Rebeka Esnaolak aitortu du marka komertzialen papera funtsezkoa dela kirola garatzeko. Talden eta atleten motorra dira, funtsezko zutabe gure erkidegoan kirol proiektuak garatzeko eta mantentzeko. Zuen ekarpenarekin kirol arloan profesionalki aritzea erabakitzen duten gazte nafar askoren ametsa gauzatzen laguntzen duzue esan du. Nafarroko gobernuak saltoki enpresari eman dio saria, hainbat talderi emandako laguntzagatik, hala nola triatloiko Trikideak klubari, Nafarroko beteteri eta Iturriot txirrindulari klubari. Era berean Kosner, Uarte, Izotz, Hokeiko Izotz kluba eta Ermita Gaina txirrindulari kluba ezalako markekin eta Zeler markarekin Osasuna klub atletikora banatzen dituen beste babesletza batzuk bultzatzeagatik. Kirol babesaren galaren edizio hontan gainera kirolari lotutako enpresei beste 5 aintzatespen eman zaizkie, zehazki Construcciones Izquierdo Ibáñez enpresari jarduera anitzeko babesletzaren kategorian, Telco Maderas enpresari, Longevoko babesle gisa, Congelados de Navarra enpresari, emakumezkoen kirolari emandako laguntzagatik, Enol taldeari, eskualdeko babesle onena izateagatik eta Sif Disfamon enpresari bertako kirola babesteagatik. Mobiz enpresaren ezartzeko lanak atzo goizean hasi dira Nafarroan lehen harria jartzeko zeremoniarekin. Ekitaldia enpresa berak antolatu du eta bertan izan dira Nafarroko lehendakaria eta Mikel Irujo industria eta enpresa transizio ekologiko kontseilaria, gonbidatu gisa. Ekitaldia etorkizuneko instalazioak hartuko dituen Orubean kokatutako karpa batean eginda. Mobiz fabrikak 50.000 metro kuadro hartuko ditu eta ibilgailu elektrikorako bateria sistema muntatzeko erabiliko da. Urtean 360.000 bateria sistema ekoitziko ditu. Volkswagenen azken belaunaldiko ibilgailu elektrikoen plataformetan instalatuko direnak. Iruñan 14 kilometrora dagoen fabrikan ekoitzitakoak. Muntaia produktu osoari dagokio eta bateriak segurtasunez eta eraginkortasunez funtzionatzea ahalbidetzen du ibilgailu horietan, osagai elektronikoak eta bateriak kudeatzeko sistema bateria paketean integratuz. Sistema eraginkorretan gaitasun handiko horiek funtsezkoak dira ibilgailu elektrikoen kalitatea eta errendimendua zehazteko. Gaur egun Korean, Txinan eta Txekiar Errepublikan jarduten du bateri sistema ekoizteko instalazioetan eta beste hainbat eraikitzen ari dira Amerikako estatu batuetan. Eta Indonesia, enpresaren beraren arabera, Noaingo lantegi berria sarrera estrategiko garrantzitsua da mendebaldeko Europan eta Volkswagen bezero globala hornitzeko instalazio izango da. Yamaguchi parkeak oinezkoendako pasabide berri bat izanen du laizter, aintzira barneko uharteraino zeharkatzeko bertan sahats negarti bat baitago. Egitura berriaren lanak amaitzear daude eta aurretik zegoena ordeztuta jarri da. Egitura zaharra oso osorik zurez egina zegoen eta otsailean kendu zuten denboraren joanagatik eta ezetasunagatik kaltetuta baitzegoen. Hirigintza Gerentziako Kontseiluko eta Iruñako udaleko hirigintzako batzordeko kideak bisitatu dute parkea. Bisita horretan enplegu alorreko soldadurako lantaldeak elkarlanen egindako lanen emaitzak ezagutu dituzte. Helburua pasabideak maiatzaren hasieran irekitzea da, ingurua egokitzeko lanak amaitutakoan. Pasabide berriak 40 metroko luzerako eta metro bateko zabalerako zigizagaerako diseinua du. Metalezko egitura galbanizatu baten gainean dago eta elondo egurrezko listoiekin estalia. Diseinua aintzirako uhartearen orografi berrira egokitu da. Berdegunetako zerbitzuak uhartearen forma aldatu eta handitu duelako barnean dagoen sahats negarti handia babesteko. Pasaden otsailean aintziraren ohiko garbiketa eta mantentze lanekin batera pasabide zaharrak kendu zuten oso kaltetuta baizegoen, izan ere, sarbideak dagoeneko itxita zeuden istripuak saihesteko. Egitura zaharrak kaltetu kendutakoan, gizarte enpleguko alorreko soldadurako lan taldeari egitura berri bat egitea enkargatu zitzaion, 12.000 euroko inbertsioarekin. Azken asteotan egitura berria instalatu eta ainguratu da aintziran. Ingurua egokitzeko lanak bukatu arte itxaron beharko da pasabidetik ibili ahal izateko. Elizondoko abesbatzak kontzertu berezia prestatu du asteburu hontarako, Oskarbi talde gipuzkoarrarekin batera abestuko baitu. Apirilaren 27an izanen da kontzertua Elizondoko elitzan, arratsaldeko 8:00 aintzinera, zehazki mezaren ondotik. Larunbat honetan apirilaren 27an, beran izanen da Hazienda Feria, Tokione Institutuko patioan eta inguruan.
behiak, ardiak eta behorrak ikusteko aukera izanen da. Denetara 60 buru inguru plazaratuko dituzte 10-15 baserritarrek. Erakusketa eginen duten eremua oso etxitu egonen da eta bertan jarriko dituzte lotuta aziendak. Baitere, baserritan lan egiteko makinaria ikusgai jarriko da eta bertako ekoizlen postuak ere izanen dira. Horrez gain, aurrek ponian gainean ibiltzeko aukera izanen dute eta poni batek bultzatutako gurdia ibiltzeko aukera ere egonen da. Herri kirol erakustaldia izanen da. Oier Larretxea, Endika Goia, Nerea Sorondo eta Xanta Souza aizkolariak ariko dira bikote mistoak osatuz txanda librean. Eguna bukatzeko azokako parte hartzaile bazkaria izanen dute Ricardo Baroja eskolako jangelan. Feria antolatu egoera zailan dagoen lehen sektoreari presentzia eman nahi diote antolatzaileek eta herritarrei erakutsi herriko baserrietan ekoizten diren produktuak.